asko izan da aldaketa. Ritmo gehiago, kilometro gehiago eta gogorrago. Ze aldaketa daude entrenamendutan eta hola gauza honekin? Entrenamendu luzeagoak, serie gehiago, gogorragoa dena, bai. Eta lasterketak zertan ezberdintzen dira? Lasterketak, gogorragoak, luzeagoak, gehiago gorde behar zela pelotoian. Bueno, nolako aldaketa afizionatu eta ilunen artean? Oso gogorra da. Juveniletik erraz bukatzen da eta gero sartzen zea honera eta bukatzeko kriston hain barzu. Taldea laguntzea da objetibo principal eta bukatzea ja sekundarioa da. Lasterketak zertan ezberdintzen dira? Kilometro askoz gehiago eta taldea laguntzea. Ibon, zailak eta afizionatu eta ilunen artean? Bueno, hasiera baten ritmoan nik esango nuke gehiegi ez da hola, ez? Oso azkar jutea bitan, baina, bueno, nik uste pelotoi barrun pixkat gertuko juteala bat bestetik, ez? Eta gero bestalde, distantzia hori bai, luzego entrenatu barra da, eta gehien bat hori. Gero, batez estrategikoki bastante da. Alde batetik ekipoak nola kontrolatzen duten karrera bat, eskapada bat nola nahi ez da juten, gero ekipoak kontrolatzen dute, ja lidertza gehiago dago, ekipo batek lider bat edo bi eukitzen ditu eta horren arabera modu batez edo bestez jogatzen du, ez? Venga, ánimo, venga.